Olerkiaren izenburua hauxe da, ez dut nik. Hain zuzen ere, olerkia osatzen duten lau ahapaldiak horrelaxe hasten dira. Ez dut nik esanez. Horrela bada, Itxaro Bordak lehendabizi zer ez duen gogoko esaten digu eta ondoren zergatia azaltzen digu. Nik uste dut Itxaro Borda bere pentsamoldea erakutsi nahian diharduela, bere printzipioak ezarri nahian edo. Bukatzeko esango dizuet, Itxaro Borda iparraldekoa izan arren, olerkia euskaldun orok ulertzeko moduan idatzi duela. Prestatu beraz, belarriak, badoa eta errezitalaria. Ez dut nik gizarteak isiltzen duena erakutsi nahi. Ez baitu gizarte honek ezer gordetzen ikusten dakienari. Ez dut nik poesia klasikoen lege hartaz axolarik. Hitzekin jostatzen ari bainaiz juntatuz berdin, desberdinak direnak. Ez dut nik deabru famatuaren beldurrik, adiskideak bezala nere aldeko deabrukeria. Etxaian ereki lan baitut. Ez dut nik zeruko jainkoaren beldurrik, zerengo izero, hango sua batxirik, bainoa beti, mundu guztia erre naiz.